Seigarren urtia da, egurrezko sagardoen txapelketa egite deuna, hau da nabikoa herri mailan egiten da egitarau oso zabal batian. Egitarau horri izena jarri genioan sagardoaren kultura, sagardoaren bihotza. Eta horren barrun urte guztien ekitaldi desberdinak egite ditugu, dastaketak, ikastaruak, formakuntza, eta partian dago egurrezko sagardoan txapelketa hau. Oan dela 6 urtea ziginean, usten deulako egurrak badula zer esana, sagardoan mundu, eta pentsatzen deula etorkizunian kako garrantzitsuenetako bat izango dela sagardo desberdinen garapenean. Gaur egun dauniako ikusten nahi dira. Orduan, aurten egin egun aldaketa da, orain arte epaimai batek bakarrik erabakitzezun, behar bestatzen zituen aurkestezian sagardoak eta erabakile hartze zuen. Eta gero, sagardo gineak, sagardo ekarriz duen jendia gelditzen zen pixka bat, etzekila zer esan, edo ze esan zan bere sagardoa buruz, eta bat. Orduan, aurtengo nobedadia dugu, danok gastatuko ditugu 9 sagardo. 27 sagardo aurkeztu dira, eta 3 mailtan banatuta 9 sagardo gastatuko dira. Orduan, jendiak gastatzeko beste sagardo batzuk, egurrian egindako beste erabatekoak, beste sagardo batzukin, beste hitzeiteko eta ikasteko, erabili nahi dugu ikasteko. 3 mailtan banatuko gea, 3 mailtan bakoitzian egongo da epaile profesional bat, epaimaia 3 lagunek osatzen dute, Iratia Mondarain, enologua eta Gipuzkoako Fraisoro dagoen sagardo kartako maiko partaidia, Dani Korman, somelierra, erabilian irakaslea Baskulinari Zenterren, formatzailea eta Donostin ardo den dabadakana esentzia izan. Eta Maira Larrañaga, somelierra, Arteaga jatetxekoa Arrasaten, bea somelierra da, eta bertan ardo kontu beak ebatetu, ardo nahi anabian zuen ere. Urrungoan nekuten nahizenean, zahartu da batetu bat arrasatzen. Orduan, bakoitza mai buru izango da, mai batian, lehenengo maila hori da, Irati, bigarren maila Dani, hirugarrena Maider. Eta beak pixka bat zuzenduko dute. Ez dute esango, abona da, hau da, baina korputza, kaloria, beak esplikatuko izuen ze gauza kontutan hartu behar dian, ze parametro neurtuko dian, 0-tik 10-eako puntuazioa eman beharko izue, eta 9 sagardo horietatik, mai bakoitzetik 3 onenak pasako dira mai hortan. Eta bukaeran, beraiek 3-ak, 9 horietatik erabakiko ikue zein dira bere ustez 3 onenak. Bakizu lehenengo sarila 1.000 euro, herriko etxean sarila, bigarrena 950 euro, eta hirugarrena 150 euro. Mailetan sagardo ekartzen nahiko geha Asier Kortali, dala kooperatibako gerentia, Josu Zaita, antropologoa eta Usurbilko sagardoi buruzko ikerketa induna, eta ni. Ni egon naiz Iratikin lehenengoan, bigarrenian Josu, eta hirugarrengoan Asier. Gun jungo geha, sagardoak ateatzen, numerazio bat urkiko ezue paperian, eta horra apuntatzen.